Argaiza naiz, eta gaur etorri naiz Iruñera aurkeztera maiz nire proiektu berria. Duela hilabete batzuk egon nintzen ere bai Iruñan, baina kontzertura izan zen formatu akustikoan. Eta gaur etorri naiz talde guztiarekin, eta horixe, ondo pasatzeko gogoz, ia jende hor biltzen den. Ibili naiz urteetan beste proiektu batean, Napokairia izenekoa, eta horri itxiera bat eman genion, eta orain bakarkako bideari ekin diot. Atera nuen diskoa, igazko uste dut urrian atera nuela, eta ditu 8 kantu, eta pixkat rock giroan mugitzen naiz, esan daiteke, zaila egiten zait beti definitzea, baina bai, horrelako zerbait. Aldatzen dena da, batez ere bakarkako bide horrek du hain zuzen ere bakarrik erabakiak eta hartu behar dituzula, eta horrek dakarrak guztiarekin, ez? Orduan bakarrizketa asko izaten ditut, eta erabakiak eta hori, zure buruarekin hartu behar dituzu. Eta bestalde batetik hala ere inguratu naiz lagun oso on batzuekin, musikari on batzuekin, eta hori argi neukan, ez nuela bakarka joko, ez nahiago nuela taldean jo. Orduan nirekin etortzen dira Ibai Gogortza, Fernando Neira, Ilargi Agirre eta Joseba Balestena. Sortze lana, nik uste dut horretan da bienari bezalaxe, nahiko natural joan den zerbait izan da. Momentu batean behar izan nituen nire kantu propioak egin, eta horri tiraka joan nintzen idazten eta doinuak sortzen. Eta gero Joseba Balestenak lagundu zidan pixka bat diskoari begira jartzen, ez? Eta moldaketak eta kantuak pixkat osatzen. Eta horrela joan gara pixkanaka estudiora iritsi arte. Hitzek asko jasotzen dute bizi izan dudan guzti hori Napokairiaren amaieratik orain ere bakarkako bidera arteko bidaia bat bezala da. Eta, nahiz eta nire kontuak eta islatzen diren, nik uste dute pixkat trasladatu daitezkela beste inguruko jendearen gana ere, entzulen gana. Edo hori da bintzat nire asmoa, jendeak bintzat sentitzea letrak bereak ere badirela, baina gero hori badakizu inoiz ezin da jakin da denekin ezin da asmatu.